Holan, harentzako oso arriskutzure, ze dakarren defentsak eukitxe, are egiteako saltza, are ikandaz, eta hona gara barriro atzea, ez da bidezku ez, nahiko kurbelara, eta horren bilur da, gagebo bai. Madrilgo Gregorio Marañon ospitale atarian egindako hitzak dira hauek, espero zuten berri txarrenak gertatu eginda ordea, atzera eramango baitute Alkamlameko espetxera Ibon Iparragirre euskal presoa, larri gaixo dagoen euskal presoa hain zuzen ere. Ekainak 8 ditu gaur, egunak utzi dizkigun, eguneko gai nagusiak segidan lerroburuetan. Erresuma Batuaren etorkizuna jokoan da, hautesontzietan, azken inkestek 8 puntuko alde eman diote Theresa May lehen ministroari Jeremy Corbyn laboristaren aurretik. Brexita ardatz izanik ere, azken egunotako 2 atentatuek erabat baldintzatuta hauteskundeak dagoeneko hasiak direnak zalantzari gabe. Gure esku dago ekimenak bestalde, deialdia datorren larunbat honetarako, izan ere, erabakitze eskubidea praktikara eramateko herritarrak prest daudela. Hori nahi izan dute adierazi eta deialdia esan da bezala larunbat honetarako, Bilbon egingo den ekitaldi ikusgarri horretarako, galdera ikur erraldoia nahi baitute Bilboko kaleetan zabaldu. Klasikoen irakurtaldia bestalde, gaur Bilbon, Arriaga Antzokian, Itxaro Bordaren 100 bask obraren txanda izan da, eta beste urte batez, aurpegi ezagunak izan ditugu, esan da bezala, idazle Zuberotarraren obra ahotan hartuta. Eta bestalekorik ere bai, Jon Maiak bere lana aurkeztu baitu Donostian, xehetasunak emango dizkizuegu, saioan aurrera eginda, baina aurrera zen dizuegu ikusi besterik ez, aurkezpenen izan diren aurpegi ezagunak ikusita, ez duela ez harretarik galtzeko aukerarik emango. Erabakitzeko eskubidea lehen lerrora dakargu, Carles Puigdemont, Kataluniako presidentearen agerraldiaren zainen garen honetan, izan ere bihar goizeko 9:00 espero da agerraldi hori gobernu osoarekin, eta erabakitze eskubidearen alde agertutako alderdietako ordezkariekin izango baita generalitatean, hori goizeko 9:00 izango da bihar. Bai zuzen ere, larunbatari begira erabakitze eskubideari helduz, gure esku dago ekimenak, herritarrei dei zuzena egin nahi izan die larunbateko ekitaldian, Bilboko kaletan egingo duen mobilizazio erraldoian parte hartzera, bertan galdera ikurra da kalera atera nahi duena gure esku dago ekimenak, ariketa demokratikoaren aldarria. Gure esku dago agerraldia egin du gaur Bilbon. Hizlariak Angel Oiarbide eta Karmele Olabarrieta izan dira, eta ekainak 10 Bilbon egingo den ekitaldiaren nondik norakoak azaldu dituzte. 5:00 hasiko gara. Beraz, mosaiko osatzen eta hasiera ematearekin batera, hautesontzi erraldoi bat abiatuko da Eliptika plazatik Euskadi plazara. Oholtza egongo den lekuraino. Ekitaldiari dagokionez, herritarron ituna aurkeztuko dugu. Baita hildo berri horren asmoak ere. Bestalde, gonbidatu oso berezi bat izango dugu momentu oso berezian. Kataluniako Omniuneko presidentea den Jordi Cuixart. Gauzak horrela, orain arteko ekimen ezberdinen balorazioa ere egin dute. 2014an 3 milioi lagun deitu genituen gizakatera, eta 150.000 izan ziren parte hartu zutenak. Eta gaur arte galdeketak egin diren herrietan, 550.000 izan dira denera parte hartzera deituak. Eta 157.000 lagunek hartu dute parte. Honekin batera, etorkizunerako erronkak zeintzuk diren azaldu dituzte. Gure esku dago helburu batekin sortu zen. Euskal Herrian Euskal Herritarrok gure etorkizuna erabakitzea. 2019rako Euskal Herritarrak prest egotea erabakitzeko. Hori da gure erronka nagusia.
Eta helburu horretara iristeko martxan ditugu jada beharrezko lan ildoak. Herri galeketak, larunbatean aurkeztuko dugun herritarren ituna eta mobilizazioak. Hori Bilbon, erresuma baturagoa segidan baina etorkizuna jokoan baitute hautesontzietan, azken inkestek 8 puntuko abantaila eman diote lehen ministroari Teresa Mayri, Jeremy Corbynen beste hautagaiaren aurrean, laboristen hautagaiaren aurrean. Brexita ardatz izanik ere, azken egunotako 2 atentatuek erabat baldintzatu dute erresuma batuko hauteskunde kanpaina. Duela aste batzuk, Teresa Mayren garaipen sendoa aurreikusten bazen ere, azken asteetako erasoek irauli egin dituzte iragarpenak, eta orain oso gertu leudeke Jeremy Corbynen laboristak. Zenbait inkesten arabera, puntu bakarreko aldea besterik ez da kontserbadore eta laboristen artean. Goizeko 7etan zabaldu dituzte hautesontziak. Ordurako, jende ugariz zegoen hautes eskolen kanpoaldean zain. Bi hautagai nagusien artean, Teresa May izan da bozkatzen lehena, eta ondoren izan da Jeremy Corbynen txanda. Westminsterreko 650 parlamentari aukeratuko dituzte gaur Ingalaterran, Eskozian, Ipar Irlandan eta Galesen bizi diren 47 milioi biztanleek. Horietatik 16 pasak botoa postaz bidali ahal izango du. Parte hartzea altua espero da. Duela 2 urteko bozetan esaterako 166 pasakoa izan zen parte hartzea. Erresuma batuko iluntzeko 10etan Euskal Herrian 11 direnean itxiko dituzte hautesontziak, eta orduan emango dituzte bozen lehen emaitzak ere. Legebiltzarrean zuen gehiengoa sendotu eta Brexitaren prozesuan aurrera egin ahal izateko indarrak batzea zuen helburu Mayk bozak deitu zituenean. 2 hilabete eskaseko epean iragarpenak irauli egin dira ordea eta ziurrenik lehen ministroari dagoneko damutuko zitzaion hauteskundeak aurreratu izana. Harritzeko litzateke alderdi kontserbadoreak gaur ez irabaztea, baina ikusteko dago gehiengoari eusteko gai izango ote den. Inguru mari honetan, Ipar Euskal Herrira egingo dugu atzera, Frantziako hauteskundei begira jarrita lehen itzuliaren atarian, Ipar Euskal Herrian bertan, hauteskunde nuen baitan, zer nolako egoera den aztertzeko mahaiaren inguruan bildu baitira Euskal Hedabideetako kazetariak. Mahai horren baitan, besteak beste, analisia orokorra hauteskunde hauei dagokinean. Presidentari hautatua izan baita jenden eta frantsesen eta gehiengo baten bitartez eta gehiengo hori nahi dute baliatu. Orduan hor ikusi dugu hautagai ezberdinen artean, eskuin eta zentroko hautagai ezberdinen artean, ez da halako ezberdintasun handirik eta konfrontaziorik agiri. Eta hor, hautagai bakotxa ere biziki kasu emaiten du bere hizkuntzean, ez joaitia preseski eta Macronen kontra, batzuek erten dute, ez dela oraino argi zer agertuko den, zer izanen den politika ekonomiko-sozial hori, baina pista edo lego nagusietan ados ditaizkela. Egoera zail baten eman dituela Emmanuel Macronek, eta hori izan da jiki bere estrategia gobernua osatzerako tenorean, ezkeja galbidean da, amildegian da, gero aipatuko dugu behar bada zehazkiago ezkejaren egoera, eta Macronek egiten duen apustua hori da eman ditu eskuineko jende aski importanta batzu boterean, lehen ministroa Eduard Philippe izanen da, beraz Le Republicain alderdikoa, eta ekonomia arlo guztia ere Le Republicain alderdiko, beraz republikanoetako bi arduradunek izanen dute, Bruno Le Maire ekonomian eta Gerald Darmanin kontu publikoen ministro. Beraz, alde batetik, botere ekonomikoa edo politika ekonomikoa errepublikanoen esku da, gobernu hortan, eta bestetik, martxan eman nahi dituzten lehen erreformak ere, bai lan legearen erreforma uda hontan ordenantza bidez emanen dutena, eta bai François Bayrou prestatzen ari den bizi politikoaren moralizazioaren lege hori, eskuinarentzat, eskuina aski aldekoa da erreforma hoiei begira. Beraz, baldintza horietan aski zaila da oposizioko etiketarekin aurkeztea. Zentro eskuineko hautagaien gai, nik arrango nuke goxoena,
Zer, bai irratietan egin ditugun debatetan da baita ere kanpainan aipatzen zenean, ekonomia nahi zuten aipatu zentro eta eskuineko hautagaiek, hor komodo sentitzen dira ekonomiaren gaiarekin zen, eta beraiek nabaritzen dute gizartean badela aldaketa nahi bat, eta ordun ekonomian behar direla egin moldaketa batzuk. Beste gai bat da, adibidez, lan erreformaren gai aipatzen diezunen, ordea pixka bat gai arantzatsuagoa da egintzat, baina ekonomia orokorki, hor UDI-koek zion bezala, eta egin behar dira aldaketa batzuk, eta zaila eskuinekoeri, Macronen kontra agertzea, beraz, nik uste parioa irabazten ari dela. Atxikitzen dutela irekirik edo zein indarrarremanetarako aukerak. Eta pentsatzen dute, behar bada Macronek gehiengo absolutua izaten ahalko luke, inkesten arabera. Baina ez balu, zetoki izango luketen sake joko horretan, eta ian presioiteko, haien alde ere neurri batzuk lortzeko, ian irekiak uste dituzten aukerak oraindanik. Alderdia handiak dute aukera agertzeko gehiengoetan eta presidente karguan. Lehen egia zen 7 urteko legealdia zenean, baina orain 5 pasa dela, 2000 markadatik, oino gehiago indartu du, zeren jendeak nahi du berbat berrikuntza, baina nahi du ere estabilitatea gobernatzeko tresnetan, guneetan, eta beraz estabilitate hori, nahi hori ikusten da, beraz presidentzialaren eta legebiltzarretarako hauteskundeetan den logika edo emaitzen parekotasun hori. Mailetan, bai presidentzialetan eta bai legebiltzarreko hauteskundeetan, alternatibak eta aukera berriak sortzen direnean, sistema bat sortzen da, mugimendu bat, pixkat blokatzeko aldaketa egiazkoa. Ikusten dugu Front Nacional edo Fronte Nazionala denean nola jendea biltzen den beri bidea mozteko, baina berdina litzateke ezkerreko alderdi ez konbentzional batek olako igoera bat bizi balu edo ikusten balu. Eta legebiltzarrentzat bi itzuliko hauteskundeak direnez, ez da proporzionala, beraz alderdi txikiak ez dute aukera askorik igotzeko, aulki bat lortzeko, eta beraz sistemak egiten du gutxiren artean partekatzen dela botere hori. Iruñean, Volkswagenek aldi baterako lanean dituen langileek elkartaratzea egin dute gaur, lantegiaren atarian euren lanpostuekin, etorkizunarekin, zer gertatuko ote den argitzeko eskatuz, euren etorkizuna ilun ikusten baitute gaur protestan aritu diren aldi baterako langileek. Nafarroako Volkswagen plantako langileek agerraldi egin dute goizean, langilean itzen egoera zein den ez dakitela salatzeko. Multinazionalak landabenen duen lantegian, A-7 polo eredua ekoizteari aurki utziko diote, eta horrekin batera enpresa hornitzaileen eta azpi kontratatutakoen hitzarmenak ez omen dakite jarraipenik izanen duten, edo ez. Lantegiaren atarian 50 bat langile inguru elkartu dira, eta gardentasuna eskatzeaz gain, bertan ziren ordezkariek azaldu dute, elkartasuna bidea izanen dela, egoera irauli eta irten bidea bilatzeko. Volkswagen Navarraren elkartasun gerrikoko kideok ezinbesteko aderitzogu ahalik eta azpikontraten eta enpresa hornitzaileetako batzorde gehiago batzeari. Baita Volkswagenen batzordea ere. Horrela, elkar harturik milaka langilek pairatzen ari garen egoera zail hau irauli dezagun. Are gehiago, kontutan hartuz, Volkswageneko langileak ez bagara ere, aipatutako multinazionalak hartitzakeen erabakien menpe gaudela, erabat edo neurria handi batetan. Horrekin batera eskatu dute, Volkswagen Navarrak ezagutzera eman dezala, enkante eta esleipen prozesuaren emaitza zein den, lanik gabe gera daitezkeen langileak subrogatu ditzatela, eta Volkswagen Navarrak bazter ditzala enkante prozesutik gutxiengo soldata baldintzak eta duintasuna bermatuko ez dituzten enpresak. Lantegiaren atarian adierazi dute, ez omen dakitela oraindik zenbat langileri ere ginen dien egoera berriak.
Diru sarrerak bermatzeko errentatik aparteko osagarri bat egon liteke etxea partekatzen dutenentzat, hori izan da gaurko berria, baina errenta bakarra egotearen eragina arindu arren ez luke ezagutuko. Eta besteak beste, Eusko Jaurlaritzaren erreforma proposamenak oraindik ere zer esan ematen segitzen du. Izan ere, Beatriz Artolazabal sailburuak erabilitako hitzek oraindik ere sumindura eragiten segitzen duten. Oinarrizko horretarekin bizitzeko nahikoa egon badela esan abaitu aste honetan. Diru sarrerak bermatzeko errentatik aparteko osagarri bat egon liteke etxea partekatzen dutenentzat. Zer esan handia eman du etxe bizitza bakoitzeko errenta bakarra baimentzeko proposamenak. Hainbat alderdi eta eragilek kritikatu egin dute Eusko Jaurlaritzaren ideia, behartuta eta harremanik ez duten arren elkarrekin bizi behar duten onuradunei kaltea handia egingo diela iritzita. Enplegu sailak errentaren erreforma eztabaidatzeko egorri dien dokumentuan hala ere, ñabardura batzuk egiten zaizkio proposamenari, eta atea irekita uzten du kasu batzuetan aparteko ordain osagarri bat egon dadin. Errenta bakarra egotearen efektua arindu egingo luke horrek, baina ez luke osorik ezabatuko. Erreforma proposamena babestu zuen aurreko astean Beatriz Artolazabal Eusko Jaurlaritzako enplegu sailburuak, 650 euro hilean pertsona bakarrarentzat nahikoa dela esanez, eta kritika asko jaso ditu geroztik, tartean esatea libreko analistenak. Sartzea legebiltzarran esanez, gaur esango dut jendaurrean 650 euro nahikoa dela bizitzeko, da ez zeukitzea bihotzek. Zaila ez da planteamendu politikoa. 650 euro, ze biziko da. Bi gauza atentzioa deitzen diatez, bata da hitzaren erabileraz, hau gastua da, gastu soziala da, ni gastua hitza niretza da dirua galtzea. Gastatu eta inbertsioak, beste gauza batzuk dira inbertsioak, diru bat aurresten dezu eta gero bueltatu egiten dizutez. Niretzat hori ere perbersoa da, gizarte baten kohesioa, gizarte baten biderako erabiltzea hitz horiek, ez? Familiak aterako diala irabazten kakotxa guztiekin ez dut, oraindik irabaztea honi ezintzaio ditu, baina badauka puntu bat ez, bademagun ni nire pixukideekin bizi eta ni langabezian egongo banintz bere ingresoak ere kontuan hartuko lirakenak, ez? Eta zerraitik, bez, konpartitu beharko doterituzke persona honek nigan, ez? Bueno, ia da familiak eta umeak eta unidade familiarrak eta olakotan neurtzen dela orain ekonomia eta ongizate estatu hau, eta bueno, realitatean ikusten asko anitzagoa dela. Horren adibide da, jantoki sozialetara edota elikagaien bankura jotzen duten herritarren kopuruak gora egiten duela urtetik urtera. Badira, ia 10 urte, Gizakia Herritar Fundazioak Paris 365 jantoki soziala martxan jarri zuenetik. Patxi Irurtzun, kazetariak bertatik igarotako lagunen istorioak bildu ditu eta liburu ere aurkeztu dute Iruñean. De igual a igual liburua aurkeztu du Patxi Irurzun kazetari eta idazleak jantokiaren egoitzan bertan. Benetakoak diren 8 istorio dira, 8 lagunen lekukotzak. Istorio gogorrak dira, baina zoriontsuak aldi berean, itxaropentsuak eta bizitza berrastearen ingurukoak. Irurzunek nabarmendu du mendebaldeko gizarteen ongizatea beste batzuen miserian oinarritzen dela, eta herritarrak errudun ez diren arren erantzule badira. Erantzukizun hori hartu du bere gain Paris 365. Izan ere, liburuko protagonistek une bat dute komunean. Haien bizitzetan jantokia topatzen dutenean hain zuzen. Duintasunez bizitzeko aukera eman baitie leku horrek. Isaken bizi esperientzia bildu du esaterako, Europara txalupan iritsitakoa, bere lagunak ez bezala asko hil baitziren bidean. Edota izaskuni egineko elkarrizketa, jateko ere ez zuen emakume bat. Aipatu du askotan janari beroa baino miseria gorria bizitutenek gehiago behar dutela norbaitek begietara begira ditzan edota haien izena entzun. Finean pareko moduan trata ditzaten. Irurtzunek nabarmendu du edonorren istorioak izan daitezkeela, noiz edo noiz miserian eror daitekeelako inor. Historia hauek naiz eta historia gogorrak izan, historia zoriontxoak dira, ezta, agertu direlako bere protagonisten bizitzan momentu batean Paris 365 eta horri esker lortu dute duintasuna lortzea, ezta.
edo zein persona protagonista horien historia izan daitekeela, ezta. Irurtzunentzat ikaspen prozesu bat ere izan da liburua idaztea, kontraesan eta aurre iritziei egin behar izan die aurre, eta kontatzeko modua ere ezberdina izan da kasu bakoitzean. Hala eskatzen baizuen istorioak berak. Benetako historiak dira denak, haiek kontatu didate haien historiak, eta nire moduan edo, baina nik idatzi ditu, niretzat izan da, lehen esan dudana, oso lan garrantzitsua eta sentitu dut ardura hori, ezta? Eta alde batetik bai, aldi horretatik oso pozik nago. Atarian aipatu dizuegun bezalaxe azken ordua da, Ibon Iparragirre, Ondarroako euskal presoa atzera espetxera eramango dutela, alta medikoa jasota. Kezka handiz esan du familiak hain zuzen ere hori izela, espero zezaketen berri okernetarikoa. Gregorio Marañon, Madrilgo ospitaleko atarian bertan izan da Angelita Burgoa, egun guztiotan bertan zaintza lanak egiten, semea ikusi ezin da, hala eta guztiz ere bertan egotea erabaki baitu. Ramon Sola, Gara egunkariko kazetaria bertan izan da arekin, esan da bezala azken ordua, Alkalamekora atzera eramango dutela jakinda ere, egunok ere biziki gogorrak izan dira, Ibon Iparragirre presoarentzako baita bere sendiarentzako ere. Horreko egunetan, ikusi egunetan, baina gaur tokadot eskate urduri. Hola da berdanin esan biharrenen beraie, pixarre baroik egon goxin dugu etorrean, tegola eta bitzu haute, gabaz epin, betzaden dago ere gabaz epin zela paper bat, goxan, eta kasualidad behatura bela berak, baina bizti bezakar nundik gaino ona, papela diferente ikusi da ben ezberdine zoze pintzen dago benta, baroik egoteko, uripe ezerateko. Bani xe, xaleken gure erati, horrek bemotitzaz guelta batzuk, eran bilurrera kartzela eruteko, eta atzea barridoik, handan egoeriaz, handan ez da sanidadeko kontek ixe, eta berantzakoa da toki batetik arrotzan, pertsona arandazenak, baina hortik aparte enfermezik ez dauke akteip, ez dauke ixe, da bilur da, ze pasabiak ongero. Bizkate lasaitxu dugu eta esatza, gu hemen martxan gabeiz eta zoze etorrikora berandu baino lehen, ze atzea agotan eretzi osukarra ze juti atzea ospitxalea ez dut usten eurapen nahiko erabenik, ez da itxatzen ez da izepentza. Preso eta represaliatuen eta euren senideen egoera nolabait arintzeko hain zuzen ere sortu zen, asmorrekin sortu zuten mintzat, duela 21 urte, Atortxu Rock jaialdia. Edizio berezia izango da, aurtengoa eta txanda ugari daude. Betetzeko musikari ezagunen laguntzaz, auzolan erraldoierako dei egin duten antolakuntzatik. Hitz egiten didazu, baina ezin dizut entzun. Hilik dago, 40 minutuko musua eman didan kabledun salataria. Impotentziari irribarre bat irabazi diozu. Kristal kolpatuak, lagun banatuen sintoma, zutaz betetako laukidun poltsa bat, eta 800 mendeku kilometro berrirore egiteko irrikitan. Herriak herriari zozu, elkartasun itzordu, bilde gehiena egin dugu. Atortzurro bertan da, herriak herriari zozu. Esto tiene una finalidad concreta, que es poder continuar pagando los viajes, desgraciadamente, a muchos familiares para visitar a sus familiares en diferentes cárceles del Estado. Talde askok pentsako dute hori dela aukera on bat eurendako, eta bai, beti da aukera on bat, ze publiko zabala dakazu aukera holtza polit batean jotzeko, baina nik uste haratago joan garrela talde horrek, ez?
da, ez dakit, besarkada handi bat bezala ematen digutena senideoi eta presoi batez ere, ez? Nik duela gutxi gainera, nire senideari kontatzen nion, ze kontzertu egon bar ziren eta esatezian, baina zenbat talde dira, ez? Eta esatean, imaginatu ze dimentsietakoa den jaialdia hainbeste talde elkartzeko bertan. Es un impulso de moral ver a tanta gente colaborando, participando y nosotros mismos, que también, quieras que no, nos juntamos allá todos a participar, a ayudar en la organización. Etortxu zerbait baldin bada, musika gehi elkartasuna da. Eta elkartasuna, kasu honetan, konpromiso bidez, gure orduak emanez, eta beste gauza batzuk utziz, gauzatu behar dugu. Bai musikari bezala eta baita ikusle bezala ere, beti esperientzia ona, musikari bezala ere baitratu ezin hobea, eta nik uste egiten dela lan izugarri ona eta txukuna. Que sirva para la quemazón, ¿no? Sobre todo de gente que se lo merece. Eskatu barzaion jendeari bere ale txiki hori ematea, horrelako jaialdi bat aurrera eramateko azkenean ezinbestekoa delako guztion parte hartzea, maila batean edo bestean. Presoen gaia behingoz konpontzeko gure hazia edo gure aportazioa egingo dugula. Lakuntzan 4 egunez horrelako jaialdi bat antolatzeko beharrezkoa da auzolana. Eta horretarako zu behar zaitugu, zure alea behar dugu. Lakuntzan izango da hori, Memoriaren Bideak erakundeak bestalde, omenaldi ekitaldia antolatu du ekainaren 17an frankismoaren esklabuak gogoan hartzeko. Milaka izan baitziren azpiegiturak trenbide errepideota bestelako eraikinak eraikitzera behartuak izan ziren presoak. Erronkarin egingo dute, esan da bezala, ekainaren 17ko ekitaldia. Frankismoko esklabuei omenaldia eginen die Memoriaren Bideak erakundeak beste hainbat laguntzailerekin. Ekainaren 17an larunbatarekin izanen da omenaldiaren egun handia. Eguerdiko 12:00 hasiko da ekitaldia igari eta bidakontze herriak lotzen dituen errepidearen mendatean. Bertara gonbidatu dituzte frankismoaren esklabu ohiak, Luis Ortiz Alfau eta Vicente Lakasia hain zuzen. Baita gatibu izandakoen senitartekoak ere, gazteen musikak garrantzia berezia izanen du aurtengo ekitaldian eta bestalde migratzaile eta errefuxiatuekiko Europako politikak salatuko dituzte. Ekainaren 12ari dagokionez, plaka bat jarriko dute Erronkariko eskolan. Izan ere, ikastetxe horretan 1000 gatibu baino gehiago izan zituzten preso frankistek. Besteak beste, bidazkontzerako errepideko lanak egin zituzten beharturik. Egun horretan bertan, Ander Izagirrek, El siglo de Luis Ortiz Alfau liburua aurkeztuko du Katakraken 7etan. Ortizen bizitza bildu du bertan. Eta bere bizitza jasotzen du Ander Izagirrek liburuan, hemen aurkeztuko dugu eta esan behar da ere, Luisek oraindik bere 100 urteekin aurten 101 beteko ditu, urtero etortzen dela omenaldira gogo handiz, aurten ere larunbatean ekainak 17an gure artean izango dugu bidalgotzen. Kontzentrazio esparru izandako lekuak memoria galez dadin erabili beharko liratekela uste du, eta horren adibide jarri du Alemania. Giza eskubideak bermatzeko tresna dira oroimenerako gune eta espazio horiek. Guretzako asteleneko ekitaldiak badu garrantzi berezia, egia esan Europako toki askotan, batez ere Alemanian nahiko ohikoa izaten da, lehen gatibu alditokiak izandakoak gaur egun memoria tokiak izatea, baina Estatu Espainiarrean salbuespena da. Kasu honetan, bertan Erronkariko eskolan 1000 gatibu baino gehiago egon ziren, eta gure ustez, oroimen horrek tresna izan behar du gaur egun giza eskubideak defendatzeko, eta gure gizartea ere modu justuago batean eta azkiago batean eraldatzeko. Bereziki pozgarria da guretzat Erronkariko eskolan olako plaka zabaltzea.
Gaineratu du eraldaketa sozialarekin dagoela loturik memoriaren aitorpen. Eta horrekin lotuta, lehen aipatu dugun gogoeta oso argia da, memoriaren bideak taldearentzat beti, azken batean pertsona horiek zigortuak izan ziren, beren gizartea hobetzen saiatzeagatik, justizia soziala eta askatasunak defendatzeagatik, eta oroimena, guretzako oroimen ariketa eta oroimen jarduerak oso lotuta egon behar da ere, gaur egungo gizartean eraldaketa soziala defendatzeagatik, justizia soziala defendatzeagatik eta askatasun guztiak ere zabaltzearekin. Y las células sintieron el vértigo de tu salto mortal, de tu salto mortal, de tu salto mortal. Eta kultur leioa zabalduz, Bilbon, klasikoen irakurketa, jarraitua bukatu berri dute Arriaga Antzokian beste urte batez. 100 bask obra hautatu dute aurten, Itxaro Borda idazle zuberotarraren obra da hori hain zuzen ere. Urtero legez, instituzioetako, alderdi politikoetako, kultur naiz jendarteko ordezkariak izan dira, urrenez urren, baita Beñat Zarrabaitia lankidea ere. Azkenengo urteotan bezala, Bilbo Zaharra Euskaltegiak klasikoen irakurketa jarraitua antolatu du. Hemen, Arriaga Antzokian, Bilbon. 10. edizioa da aurtengoa eta Itxaro Bordaren eleberria dugu protagonista. 100 bask delakoa. Ondorengo irudietan ikusiko dituzue pasarte batzuk. Aurraren bihotza handitu zen. Keiketa, kenketa, biderketa eta ebaketa banarekin aski dixit. Errexagoa da, ez hola? Baizera, eskolak ez zuen etxekoen matrizatzeko eskubiderik, ez eta ez. Ostira larratxartan, zakua bizkarrean mukuru betea, autobusetik jaitsiz, aurra kolegiotik itzuli zitzaidan. Musua ematean errantzidan bozkarioz eta susman ezakenez, pixka bat trufari. Ama, behar datasu matematikarik bat asmatu. Ontzaren ninikek eneak berriro jo zituzten. Mokoa ideki zuen eta eleka hasi zitzaidan. Ez bazina etorri, hor behean hilen nintzen, mila esker. Gautxorien artean noizbait behar genuen juntatu ez? Baina zerari naiz ezer ulertu nahi ez duten hauei neure bizitza pribatu eta intimoaren azaltzen. Bizidunak elkarren irudikoak ginen, handikoiak eta burlariak alaber, ADN firindi jabikoitz zatiz moldatuak. Ikus entzularia funtsean harrituz. Lerroburuetan aipatu dizuegu, ez zuela inor alde bat ere utziko, gaur Jo Maiak egin duen liburu aurkezpenak tira. Bertso eskoletatik plazarako saltoa egin zuen lehen belaunaldiaren historia jaso baitu Jon Maia Soria bertsolariak. Esan da bezala, 80 hamarkadez kronika personala osatu du, plazan lagun izan dituenekin elkarlanean. Donostiako Rekalde tabernan egin du aurkezpena, lagunez inguratuta noski. Berriak jaio ginen liburua aurkeztu du Jon Maia bertsolariak. Plazako jardunean hasi zeneko garaiaz kronika pertsonala egin du, bereziki bertso eskolatik irtendakoen lehen belaunaldiari erreparatzeko. Pertsonalki biluztu da, baina jende zinguratuta egin du liburua osatzeko prozesua. Eta halakoxa izan da aurkezpena ere, jendetsua. 1987tik 1987 arteko tartean, bertso plazetara salto egin zuten belaunaldi emankorreko partaide da Maia, eta garaia arekin partekatu zuten Igor Elortza eta Unai Iturriaga izan ditu bidelagun, besteak beste. Liburua bera nahiko talde lanean egin dugu, Andoni Egaña, Unai parte hartze importantea izan da, Igor Elortzaren hitzaurrea noski,
eta barruan dagoena ere bai nahiko kolektiboa da. Idazlearen helburua ekarpena egitea izan da, bertsolaritzaren historiaren apalategira baliodun zerbait ekartzea. Generoaren arteko nahasketa ere egin du idazterakoan, jorratzen duen garaiarekiko koherentzian. Lehen pertsonan egin du idazketa, baina hori bertsolaritzaren bilakaeraz aritzeko bitartekoa izan da beretzat. Atzarekin ilargia seinalatzen dezunean, ez dela atzari buruz hitz egin behar, ez da, ilargiari buruz baizik. Hemen importanteena da kontatzen dudanaren emaitza. Hor gelditu diren bertsoak, hor gelditu diren bertsolariak, bertsozaleak, gai jartzaileak, juraduak, hori da importanteena. Importanteena ez da nire bizitza aitzakia bat da, egia esan da ez dakidalako bestera batera kontatzen gauzak. Orduan biluztu inbar naiz derrigor, eta hori da ari bat balio didana beste gauza guztiak esateko edo liburuan usteko. Editore lanetan aritu den Andoni Egainaren arabera, tradizioaren eta sormenaren arteko orekan dago bertsolaritza. Eta Maiak bertsolaritza modernoaren eta orduko garaiaren erretratu bat egin du liburuan. Gizon potolo txapeldun eta purudunen zerbait izatetik, era gehiagotako jendeak parte hartzen duen sormen diziplina bihurtu baita bertsolaritza. Nire perfila nahiko esageratua da, Estremeña eta Zamorano baten semea naiz. Baina, hanbestera iritsi gabe ere, perfil berriko jendea iristen gera bertso eskolen atea handi hortatik, ezta? Orduan guk ekartzen ditugu gure estetikak, gure hitz egiteko moduak, gu ikastolako umeak gera, Euskal Telebista ikusi degunak, bideojokoak, makinitak, gusanitoak, ez da txirritaren haurtzaroa, ez da amurizaren haurtzaroa ere. Sustrato hortatik gatoz. Orduan lehengoa eta orain ikusten dugun horren arteko transizio, talka, dena delako eraldatze horretan egon ginen lehen lerroan. Eta ordutik gauza desente aldatu dira. Baina poz ematen duen gauza bada ikustea lehengoa galdu gabe iritsi gerala berrira ere bai, ezta? Eta hori edozein asteko bertso jaialditako karteletan ikusten da. Eta kirolen atalean bestalde, International Football Summit topaketak gaur, Iberdrolak Bilbon duen dorrean, gu ere han izan gara, bertako berri zuzena jasotzeko, eta nola ez, atletik izpide hartzeko. Pero sí es clave a la hora. Goi mailako teknikari eta entrenatzaileak bildu dira gaur hemen Bilbon burututako jardunaldian, bertan futbola izan dute izpide, eta besteak beste Luis Fernandez, Unai Emery, Mauricio Pochettino, Andoni Zubizarreta edo Montxi bezalako protagonistak izan dira, kasu honetan Montxiren kasuan bideokonferentzia bidez, baina bestelakoek Bilbon izan dute hitzordua, eta aipatu moduan elitearen inguruan dabiltzan hainbat profesional Bilbon bildu dira, eta Hamaika Telebista bertan izan da. A la persona. El jugador va a seguir siendo el mismo. Lo que cambia, jugador del Atleti, el director deportivo del Atleti. Goan firmatuko nuke 3 azpitik lahatzea eta beste urte bat jarraitzea lehenengo mailan. Hombre, dudagabe, hobetzen badegu, denentzat asko beto, baina nik firmatu orain ingo nuke 3 gestea eta gu ez. Bueno, ikusiko dugu. Bueno, dinamika ona da. Eta, biok adostu dugu udara, denboraldi bukau eta Amaiaren jarraipenarekin, ikusi dugu aukera ona dela pausoak emateko, bien aldetik, dinamika honean, saiatuko gure neurrian prozesuan alik eta ondoen egiten, eta reto bada, eta guretzako helburu bada, eta poliki, baina posinao, bentsat aukera izateko. Urtero. Dudagabe, urtetik urtea ere taldea maila ematen nahi da, eta horrek nahi du esan baita ere, zurrumurru horrek eta gure jokalarien interesak beste talde batzuenak ere hor daude, ez? Badakigu, hori horrela da, eta saiatuko alik eta onduen gestionatzen hori, ez? Baina, lan hau horrela da, eta hilabete honetan badakigu gauzak nola egongo dian eta ze erabaki hartu behar dian.
pero a veces no lo es. Y el no conseguir ese... Eta kirol kontuak alde batera utzita, eguraldiari dagokionean trumoia heldu da azkenik Euskal Herrira azken orduotako temperatura beroen ostean. Eguraldiak esan da bezala, aldaketa izan du eta Euskal Herri osoan izan da hori antizikloiaren magalean egon garen honetan. Ikusi besterik ez, Bilboko Deustuko estudioetatik gaur arratsaldean trumoiaren etorrera nola jaso dugun Ibaizabalaren inguruotan. Haizea lehun xamar heldu da, pixka bat freskoago izan dugu behintzat arratsalde bukaera. Tira, badirudi datozen orduei begira aldaketa hori sumatuko dugula, baina datorren egunari begira, Jose Landaren iragarpenak behintzat dio, eguraldia ona izango dugula. Giro du izena hain zuzen ere, DeLorean talde zarauztarraren abesti berrienak, Zarauzko taldeak bere ziloaren bitartez ateratako abesti berezien zerrendan ageri dena, tira, eguraldiaren azken argazki honekin eta DeLorean taldearekin agur esateko ere, ordua heldu zaigu baita geuri ere. Hori beraz, gaurko azken orduen bilketaren argazkiak eta esan da bezala, musikarekin ere uztartzeko autua egin duguna. Badakizue, gaurkoak amaituta ere, une oro izango gaituzuela eta aukeran amaika.eusen. Beste bain ere, eskerrik asko hor bestaldan izateagatik, gabon pasa denoi.